zer gustatzen da, euskalduna garela eta euskaldun guztiok manifan egon behar dugula. Nafarroan bereziki daukagun egoera dela eta ditugun goitian dauden horiek ikusita, aurre egin behar zaie denei. Manifa batekin ez dugu aski, baina gutxienez, ontara joaten baldin bagara, zerbait eginen dugu. Asmo, en fin, hori da. Euskal Herrian parte dan bezala, eskubidea dakagu danok. Orduan Nafarroan edo Ibarren, berdin izan beharko ditzake. Euskara bizi nahi dugu! A ber, gobierno honekin ostiko bat, posible, eta bueno, a ber, jende pilo dago, eta, a ber, ze egin, modelo D, Navarra osoa, eta, bueno, beste gauzak, porque Navarra honekin, penagarrie, nola da euskeraz, Zeren eta hori gure lurran, gure hizkuntza defenditu behar duguta, zeren eta badirudi kanpokoa garela, hemengo biztanleok. Eta hori gu joaten gara Ermita Berrera, ikastetxe publikora, eta hori, borrokatu behar dugu egunero gauza normalak izateko. Beste lekuetan normala dira, guri kostatzen zaigu pilo bat lortzea. Uste dudalako, euskara gehiago hitz egin behar delako, eta laguntza gehiago behar duelako. Bizi nahi dugu! Euskara! Bizi nahi dugu! Euskararen alde, noski, pentsatzen dudalako, euskararen bere eskubidea delako, eta hemen egon behar dugula bere alde, bai, betikoa, gobernua, bai, klaro. Ni berez, bizitza, bai, jende asko ez daki euskeraz eta ikasteko eta euskeraz egiteko trabasko daude, eta baki, betikoa. Bizi nahi dugu! Euskara! Nik uste dut plaza nola dagoen ikusita, aurreikuspen guztia gainditu egin dira, gaur milaka eta milaka herritar atara dira kaleetara, euskaraz bizi nahi dutela aldarrikatzera. Gizarteari erakutsi diogu gaur milaka garela, gobernuari erakutsi dugu gaur ezin duela jarraitu hizkuntza politika horrekin, ezin gaituztela mapatik bota, ezin gaituztela ikusgabe bihurtu, guk determinazio osoz hemendik aurrera urratsak emango ditugu euskaraz bizitzeko. Eta konpromiso hori hartu dute gaur milaka eta milaka herritarren Nafarroan. Gure espektatibak erabat gaindituak izan dira, eta esaten aldugu okertzeko bat ere arazorik gabe, Nafarroan euskararen alde inoiz egin den manifestaziorik handiena gertatu dela gaurkoan. Beraz, pozik gainezka gaude antolatzaileok, pozik erantzuna handia izan delako, pozik jendeak bat egin duelako mezu nagusiarekin, euskaraz bizi nahi duen jendea dago hemen, eta guretzat hau ez da prozeso baten bukaera. Hau prozeso baten hasiera izango da, eta datozen hilabete eta urteotan, honi segida emango diogu, benetan euskaren normalizazioak behar duen bultzada eman arte.